Ba, dekot, 2004an elkartu egin ginen. 2004 urtean. Gero 2015an ba, kontzertuak emoten hasi ginen. Eta orain ba, lau abestiko EP labur bat grabatu egin dugu. Ba, dekotek basikamente egiten dabena da abestiak ilundu, ez? Abiatzen gara indie rocketik, hori egia da. Baina gero edozein estilo edo aitzaki da iaia balizko, ba, abestiak estropeatu eta apur bat iluntzeko. Hori da, apur bat gure harrika da. Ni gustura hau aurkitzen az ingelesez abesten dutenean eta improvisazioak egiten gauzenean gero abestiek sortzeko bere ba errastasun gehiago dekot. Hori hitzak errimaga sortzerakoan eta guzti hori. Alanda be euskeraz egiteko bete barra deko gondino eta bagabiz ba, bi abestitzu edo ia euskeraz egiten badugu. Osa, hori helburu da, egin beharrekoa. Through the corridor of your thoughts, touch me hard.